gaur apirilak 10 asteartea, astera goaz egunak utzi izkudunak izan. Nafarroako parlamentuak bat egin du Altsasuko gazteen aldeko manifestazioarekin. ELALAB, ESK, Steilas, CGT, IRU eta N sindikatuek elkarretaratzea egin dute gaur goizean Iruñeko auzitegiaren parean Altsasuko auzian justizia eskatzeko. Abian da Nafarroako 2017ko errenta kanpaina. Ostegunan hasiko dira bakea, bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Nafarroako gobernuak babestutako 557 etxebizitza ikuskatu zituen 2017an horien helburu soziala bermatzeko. Zabalik da komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia. Euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioari hasiera emango dio gaur Tantxaka konpainiak arratsaldeko 8 Nafarroako antzerki eskolan. Astearte honetako albisteekin hasteko Nafarroako parlamentuak bat egin du Altsasuko gazteen alde larunbat honetan egingo den manifestazioarekin. Adierazpen instituzional bat onartu du manifestaziora deitzeko. Altsasuko gurasoak auzipetuen senideen taldeak eta Altsasukoak aske herri plataformak heldu den larunbaterako deitutako manifestazioarekin bat egin du Nafarroako parlamentuak. Adierazpen instituzional bat onartu zuen atzo, Nafar jendartea Iruñan egingo den mobilizaziora deitzeko. Giza eskubideen, askatasunaren eta berme demokratikoen aldeko konpromisoa erakusteko asmoa du. Geroa bai EH Bilduk ahal duguk eta ezkerrak bozkatu zuten adierazpenaren alde. UPNek, PSNek eta PPek berriz kontra. Horren bestez, parlamentuaren babes instituzionala izango du larunbateko deialdiak. Helduden astelenean hasiko da Altsasuko gazteen kontrako epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean eta hori abiapuntu gisa jarrita berrikusi dute orain artekoa. Taberna batean izandako liskarrean gertatu zenaz geroztik auziak izan duen bilakaera Nafarroan zein Nafarroatik kanpo kezka handiz bizi izan dela dio bertan. Aipatzen dira besteak beste neurrigabeko prozedura judiziala, desproportzioa, eskubide urraketa eta legeen gehiegizko erabilera. Gogora ekarri dituzte Nafarroako probintzia auzitegiak bere garaian emandako argudioak, gazteen abokatuek emandakoak, jurista adituek eta bar. Baita denbora honetan egindako manifestazioak, elkarretaratzeak eta mota guztietako mobilizazioa anitzak ere. Gobernua sostengatzen duten alderdiek babesa eman diote justizia nahi dugu, ez da terrorismoa Altsasukoak aske lelopean egingo den manifestazioari. 2016ko urriaren 15ko gertaerek judizialki izan duten erabateko neurrigabekeria kritikatu zuen EH Bilduko Adolfo Araizek. Gogora ekarri zuen 3 gaztek 800 egun baino gehiago daramatzatela espetxean eta nabarmendu zuen terrorismo kontzeptua neurrigabe erabili dela eta haren erabilera maltzurra egin dela. Horregatik, haren ustez deigarria eta azpimarragarria da parlamentuak pauso bat eman eta deialdiarekin bat egin izana. Laura Perez alduguko parlamentariak salatu egin zuen PSN alde batera jartzea aurrelako gehiegikeria judizial baten aurrean. Perezek argi utzi zuen ez dutela aldarrikatzen zigorgabetasuna, proportzionaltasuna baizik. Ezkerrako Jose Miguel Nuñek kritikatu zuen talde terrorista bateko kide izan gabe, edo ekintza terroristak egin gabe, Auzitegi Nazionalak interpretazio juridiko horren alde egitea. Justizia ez da gertaera terrorismotzak jotzea eta 50 urteko espetxe zigorra eskatzea. Horixe Nuñen iritzian. Oposizioan kontrako jarrera UPNeko Javier Espartzak manifestazioaren deialdiaren aurka bozkatu zuen epaileei presio egin nahi dietelako. Haren ustez, zentzugabea da parlamentuaren gehiengo batek presio hori egin nahi izatea. PSNeko Maria Txibiteren ustez Altsasukoa ez zen izan taberna bateko liskarrutxu bat, ez ziren herritar batzuk guardia zibilak ziren eta arrazoi jakin batengatik izan zen. PPko Ana Beltranen irudiko larria da parlamentuak botere banaketa urratu nahi izatea. Eta Altsasuko auziarekin lotuta gaur goizean ELALAB, Steilas, ESK, CGT, N eta IRU sindikatuek elkarretaratzea egin dute Iruñeko auzitegiaren parean auzian justizia eskatzeko.
Gaur goizean elkarretaratzea egin dute ELA, BSK, CGT, Stella, Siru eta N sindikatuek Iruñako auzitegiaren parean Altsasuko gazteen auzian justizia eskatzeko. Astelehenan hasiko da 8 Altsasuarren aurkako epaiketa 2016ko urriaren 15ean Altsasuko taberna batean izandako liskar baten ondorioz. Terrorismo delitu egotzi diete gaztei eta 8 horietatik 3 800 egun baino gehiago daramatzate espetxean. Larun batean gazteen aldeko manifestazioa izanen da Iruñan. Beste behin ere eskatzeko Altsasuko auzia dela eta gure ustetan Nafarroan epaitu beharreko auzia dela hau. Hala esan zuen ere Nafarroako auzitegiak eta beste behin ere hori zalatzea, hemen ez epaitzea. Baita prozesu guztia izan duen desproportzioa bai eskatzen diren penetan, baita egoera berean ere, gogoratzea ere hori desproposito bat izan dela hasieratik orain arte, bai izan bezala penen eskaerengatik, baita ere gogoratzea 16 hilabete daramatela 3 gazte espetxeratutak, eta bide batez ere horretatik aparte animatzea langileriari datorren larun batean, Bostarritan Golen zinemetatik abiatuko den manifestaziora animatzeko eta parte hartzea manifestazio horretan, gure elkartasuna adierazteko baita bai auziperatutak dauden gaztei, baita haien familiei, eta datozen asteetan epaiketari begira egongo diren mobilizazio guztietan. Eta abian da Nafarroako 2017ko errenta kanpaina, Nafarroako Ogasunak 181.000 zergaduri bidaliko die aitorpena egiteko proposamena. Ogasunak aitorpen proposamena bidaliko die milaka herritarri eta erantzunik jaso ezean hiltzultzera ateratzen zaienei astelehenan ordainduko die. 181.505 zergadunetatik 113.203 dirua itzuliko die. 63,4 milioi euro guztira, hau da, bidaletako proposamenen 164. Ogasunaren bulegotan egin nahi dutenei aldez aurretik hitzordu eskatzeko epea ostiralean hasiko da eta internetez zein 948-505-505 edo 506 telefonoetara deituta eska daiteke. Hala, ofizialki, kanpaina apirilaren 12an hasi eta ekainaren 22an amaituko da. Aurtengo berritasunen artean, zuk egiten duzu posible webgune berria dago eta errenta kanpainaren ohiko webgune horriaz gain, bertan informazioa jasotzeko zein aitorpena egiteko modua izango dute herritarrek. Luis Esain, Ogasuneko zuzendari nagusienen arabera, iaz zergadunen 17% egin zuen internet bidez eta bide hori bultzatu nahi dute erosoago baitzaio administrazioari bai eta herritarrari ere. Aitorpena inzitu egin nahi dutenek Iruñeko, Burlatako, Barañaingo, Lizarrako, Tuterako, Tafaiako eta Doneztebeko bulegoetan egin halko dute. Aldez aurretik hitzordu eskatu behar da eta 20.000 inguru egite espero dute. Gainera, 17 erakundek parte hartuko dute kanpainan eta euren bulegoetan ere egin halko dira aitorpenak. Esainen arabera, 1.200 langile egon ohi dira zergadunen zerbitzura. Ogasunari ordaindu behar diotenek 2 epegun muga izango dituzte, behin osorik ordaindu nahi dutenek uztailaren 3rako egin beharko dute eta 2 zatitan pagatu nahi dutenek hilaren 3rako eta azaroaren 20rako pagatu beharko dute. Ogasunaren arabera, 3 baldintzetako hau betetzen duen herritar orok egin behar du aitorpena. Iaz lanaren etekin osoa 11.250 euro edo gehiago izan ez gero, kapital igigarrien etekina 1.600 baino handiagoak badira, edo bestelako errenta iturriren baten etekinak edukiz gero, zein nahi dela ere lortutako zenbatekoa. Ostegunean hasiko dira bizikidetza, bakea eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Bakea, bizikidetza eta giza eskubideak ardatz hartuta 3. aldiz jardunaldiak antolatu ditu gobernuak. Bizikidetza erein begiratu bat artearen bidez izenarekin eginen dituzte ostegunetik hasita. Baluarte jauregian izanen dira guztiak eta sarrera libre izanen da.
Arpillerak memoriaren harira etorkizuna ehuntzen erakusketak irekiko ditu jardunaldiak apirilaren 12an ostegunarekin eguerdiko 12etan. Konflikt Textilesek biltzen dituen 300 pieza baino gehiagotatik hautatutako 30 piezak osatzen dute erakusketa. Pieza horietan egileek gatazka, testuinguruetan eta giza eskubideak urratzen diren egoeratan bizi izan dituzten esperientzia kontatzen dituzte eguneroko materialen bidez. Erakusketa hau apirilaren 24 arte egongo da ikusgai baluarten. Apirilaren 13an arpilleren historiari eta sorrerari buruzko tailer praktikoak egingo dira baluarten Nafarroako hezkuntza zentroei eta elkartei zuzenduak. Hilaren 14an herritar guztiei zabalduko zaie tailer hori bera. Goizeko 10etatik eguerdiko 12etara izango da eta parte hartzeko izena eman behar da aldez aurretik paz y convivencia abildua navarra.es edo bizikidetza abildua navarra.es helbidean. Lekuak mugatuak izanen dira. Hilaren 16an astelenarekin eguerdiko 12etan aniztasuna aberastasun lehenengo eskola lehiaketaren saribanaketa izango da, non Nafarroako hezkuntza zentrotako lehen eta bigarren hezkuntzako ikasleek hartu baitute parte. Ekitaldian dantza eta musika emanaldiak izango dira eta talde sarituek eta haien senidek hartuko dute parte. Apirilaren 19an Saharako nazioarteko zinema jaialdean saritua izan den Aberri zatitua filma emango da. Jardunaldiak apirilaren 22an amaituko dira, Proiektu 43/2 konpainiarekin Viaje al fin de la noche antzezlanarekin. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Nafarroako gobernuak babestutako 457 etxebizitza ikuskatu zituen 2017an, horien helburu soziala bermatzeko. Eskubide sozialen departamentuak foruzaingoaren laguntzaz 457 etxebizitza babestutan inor bizi ote zen egiaztatu zuen 2017an horien helburu soziala bermatzeko xedez. Hurrengo kontrol planan eskubide sozialen departamentuak hutsik dauden etxebizitza libren ikuskapena egitea aurreikusi du. Ekintza horiek guztiak egun indarrean dagoen ikuskapen planara atxikita daude, etxebizitza babestuak dagokien helburu sozial nagusia betetzen ari direla bermatzeko asmoz. Horietan jendea benetan bizi ote den eta familia unitate banaren bizitokiak ote diren. Helburua etxebizitza babestuetan bizimodua egiteko dagoen bete beharraz kontzientziatzea da, zigorra jaso dezakeen etxebizitza hutsik mantentzaren aldeko joeraren alternatiba gisa, Nasubinsaren alokairu poltsaren bitartez egindako alokairuak balizko kalteetatik eta ordainketarik ezatik babesteko berme osoa eskaintzen duela gogoratuz. Guztira, 457 ikuskapen egin ziren 2017an etxe bizitza babestuetan inor bizi ote zen egiaztatzeko eta horien ondorioz 33 zigor espediente ireki ziren, horietarik 14 artxibatutak gelditu direlarik. 19 kasutan zigorrak ezarri dira, 18 arau-aste larriengatik 3.001 euroko zigorrak tarteko eta 1 arau-aste arinagatik 300 euroko zigorrarekin. Horrela, ohiko bizitokiak ez diren etxe bizitzen portzentajea benetan txikia eta 2016koa baino murritzagoa dela frogatu ahal izan da. 2018rako antzeko ikuskapen kopuru egitea aurreikusi da eta ura, kasa eta elektrizitatearen kontsumari buruzko datuak emateko eskaerak bidaltzen hasi dira dagoeneko. Etxe bizitzetan benetan jendea bizi ote den egiaztatzeko beste proba batzuekin batera. Zenbait kasutan ikuskapena foruzaingoaren bisitaren bitartez gauza daiteke. Zabalik da komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia aurrekontua 630.000 eurokoa da eta prentsa idatzian, irratian eta online edabideetan euskarak presentzia izan dezan sustatzera bideratuko da. Gaur argitaratu da komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia. 630.000 euroko aurrekontua izango du iaz baino 50.000 euro gehiago. Laguntzak eskatzeko epea apirilaren 10ean asteartearekin hasten da eta maiatzaren 9 arte egongo da zabalik. Deialdi honekin Nafarroako gobernuak euskararen foru lekea betetzen du, zeinak foru komunitateko administrazio publikoei egintzen baitie susta dezatela euskarak gero eta presentzia handiagoa izan dezan komunikabideetan. Konpromiso hori jasoa dago 2016-2019 aldirako euskararen lehenengo plan estrategikoan ere. Plan estrategiko horretan beharrezkotzat jotzen da edabideetako eskaintza zabaltzeak gizarteak sarbide errezago eta handiagoa izan dezan euskarako informazioa
informaziora. Hori beharrezkoa da euskaldunek gizarte esparru guztietan erabili ahal izan dezaten euskara. Deialdiak 7 modalitate izango ditu jarduera esparruak bereizeko. Lehenengoa euskara hutseko idatzizko prentsa 60.000 euroraino. Bigarrena euskara erabiltzen duen idatzizko prentsa baita 60.000 euroraino. Hirugarrena Nafarroan hedatzen diren euskara hutseko tokiko aldizkariak 260.000 euroraino. Laugarrena Nafarroako zonalde mistoan eta edo ez euskaldunan hedatzen diren eta euskara erabiltzen duten aldizkariak 40.000 euroraino. Bosgarrena euskara hutseko irrati etxeak 160.000 euroraino. Seigarrena euskararen erabilera duten zona mistoko ez euskalduneko edo bietako irrati etxeek 20.000 euroraino. Eta azkenik, euskarazko edo euskara erabiltzen duten onlineko komunikabidek 30.000 euroraino. Ezin izango dituzte laguntzak eskatu beren edabidetarako alderdi politikoek, elkarte politikoek, sindikatuek, elkargo profesionalek, kirol taldek, fundazioek, eskola aldizkariek, aldizkari espezializatuek, kultur buletinek, udal buletinek eta abarrek. Gainera, onlineko modalitatean debekatuak ezartzen zaizkie beren orrialden gutxien 50%an euskaraz nabigatzeko aukerarik ematen ez duten edabideei, besteak beste. Eta astearte honetako albisteekin bukatzeko euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioari hasiera emango dio gaur Tantxaka konpainiak arratsaldeko 8:00 Nafarroako antzerki eskolan. Tantxaka konpainiaren soka eta Nueva Babel konpainiaren enpresari antzezlanek osatuko dute antzerki aroa, euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioa. Apirilaren 10 eta maiatzaren 2 izango dira bi emanaldiak urren arratsaldeko 8:00 Nafarroako antzerki eskolan. Sarrerak 8 euroan salduko dira eta 5 euroko tarifa murriztu egongo da ikasle taldeentzako. Bi saioetarako abonamendu eskuratzeko aukera ere badago 12 euroan. Sarrerak eskuragarri daude jada online Nafarroako antzerki eskolako webgunean eta aurrez aurre eskolako lehiatilan. Zikloa gaur abiatuko da asteartearekin, soka antzezlanarekin, non egileak Mikel Gurreak hausnarketa pertsonala egiten baitu eskola jazarpen kasuen erruari eta erantzunkizunari buruz. Aurkezpena egin dute goizean Iruñan. Euria izango dugu gaurkoan ere, goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zerua estalita egongo da eta euria maiz eta ugari egingo du. Noiz behinka trumoi ekaitza izan daiteke eta txingorra bota dezake. Azken orduetan atertzera egin dezake. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuz joango da. Temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira. Asteazkenean zerua oso lainotsu edo estalita egongo da eta elurra maiz egingo du. Eguerdian elur kota gorago kokatuko da, 1200 metrora edo. Ipar haizea bizi ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan ere aldaketarik ez. Apirilak 10 gaur, goazen egunak utzi dizkigun albisteen errepaso egitera titularrekin. Nafarroako parlamentuak bat egin du Altsasuko gazteen aldeko manifestazioarekin. ELALAB, ESK, Steilas, CGT3 eta N sindikatuek elkarretaratzea egin dute gaur goizean Iruñeko auzitegiaren parean Altsasuko auzian justizia eskatzeko. Abian da Nafarroako 2017ko errenta kanpaina. Ostegunan hasiko dira bakea, bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Nafarroako gobernuak babestutako 557 etxebizitza ikuskatu zituen 2017an horien helburu soziala bermatzeko. Zabalik da komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia. Euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioari hasiera emango dio gaur Tantxaka konpainiak arratsaldeko 8:00 Nafarroako antzerki eskolan. Eta bertzerik ez gaurko, zauxe izan da dena, mila esker zuen arratagatik eta astearte.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.